Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz, emaiguzu jauna, zuzen dena hausnartzeko eta egiteko grazia. Egizu, zu gabe ezin bizi eranok, bizi gaitezela zuk nahi bezala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta espiritu santuarekin batean, jainkotarre genizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, badakigu bere maite dutenen onerako bideratzen dituela jainkoak gauza guztiak, bere aurre erabakiaz deitu dituenen onerako alegia. Aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen, bere semearen irudiko izan zitezen, eta horrela semea senide askoren artean lehen seme izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen, deituak berriz zuzentzat hartu eta zuzentzat hartuak aintzaz bete, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, zuzera gure herriaren ohore gorena. Zuzera gure herriaren ohore gorena, bedeinka zaitzala ene alaba goi-goiko jainkoak, lurreko emakume guztien gainetik. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Bedinkatua izan bedi jainko jauna, zer lurrak egin zituena. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, eskatu eta emango dizue jainkoak, bilatu eta arkituko duzue, joatea eta zabalduko dizue, eskatzen duenak hartu egiten baitu, bilatzen duenak aurkitzen eta atea jotzen duenari zabaldu egiten baizaio. Zuetako norbaitek semeak ogia hartu eskatuta, harria emango ote dio, edo arraia eskatuta sugea emango ote dio, beraz, zuek gaiztoak izanik ere, zuen seme alabei gauza onak ematen baldin badakizue, zenbatez gehiago ez dizkie zeruko zuen aitak gauza onak emango eskatzen dizkiotenei. Honela bada, besteek zuei egitea nahi zenuketen guztia egin zuek ere besteei. Horixe da Moisesen legeak eta profetek diotena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Batez ere, ideia bat aipatuko nuke gaurko evangelioan, eta da konfiantza. Jesusek nahi du berarengan konfiantza sakona izan dezagula. Jesusek nahi du jainkoa ez dezagula urrutiko izaki bildurgarri bat bezala ikusi, baizik eta gertuko lagun baten modura. Hau da, konfiantza senti dezagula. Konfiantzak ez du eraman behar, inolaz ere, errespetoa galtzera. Errespetua ere, zorbaitiu jainkoari, dudik gabe. Baino, errespetuak ere ez gaitzake jangoikoaren gandik urrundu, edo bera norbait urrutikoa bezala
edo arrotza bezala sentitu. Inolaz ere, evangelioak eskatzen digun gauza printzipalenetako bat, eta nik esango nuke, nobedade handienetako bat hoixe digula, da jainkoa adiskide bezala senti dezagula, eta konfiantza sakona eduki dezagula. Ume batek bere gurasoekiko duen konfiantzaren antzeko bat, esan genezake analogoa, da guk jangoikoarekiko eduki behar deguna. Horregatik, eskatzera gonbidatzen gaitu Jesusek. Eskari otoitzak balio handia dauka jainkoaren begietan, humiltasunez eta konfiantzaz egiten degularik. Bi gauza horiek humiltasunez, ohartzen geralako dena ez dagoela gure esku, eta jainkoaren premia daukagulako, eta bestaldetik konfiantzaz, jangoikoarengan konfiantza daukagulako. Eta konfiantzak gauza fedea eta maitasuna eta itxaropena horiek denak nolabait ere adierazten ditu. Hoixe da eskatzen dioguna jangoikoari, gure eskari otoitz hori bihotzetik egin dezagula, eta berarengan konfiantza sakona izan dezagula beti. Jauna entzun bihotzunez, zure herriaren eskariak onartu hauen otoitzak eta eskaintzak eta bihurtu zuregana gure bihotza Jesu Kristo gure jaunaren biletartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ireko horri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu bihotzen garbitasuna berrizta dezaten, eta horrela, beren grina txarretatik askaturik mundu iragankor honetaz ardura daitezen betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta ingiru guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna zerurrak beterik dauzka zure dizirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarre. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon, Gureita Santu eta Hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean.
Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsu ereginaren senar Jose Santu eregin apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santu eregin batean ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure ita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukia eri esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezu errebetza, zure eruspete indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zorion suak jaunaren maila deitua jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baino esan zazu bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiuz. Jainko gure jauna, salbameneko bidean indargarri eman dizkiguzu misterio santu hauek. Izan bekizkigu laguntza, bai bizitza honetarako, bai betikorako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituaren bedinka zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.